Kaixo, gu Amaraberriko 6. mailako mutiletan neska batzuk gara, eta orain soinuarekin zerikusia duten esperimentu batzuk egingo ditugu. Esperientzia oso polita izan da eta ikasi dugu gauza nola entzuten diren eta abar. Gehien gustatzen zaidan soinua da Barzak gola sartzen dituenean txaloak entzutea. Soinua egoteko bitartekari bat egon behar da, adibidez, ura, airea, gaza eta horrezagatik espazioan ez dago soinurik. Badakizu noiz emango dute programa telebistan? Badakit arratsaldeko 6etan izango dela, baina ez dakit segunetan. Astearten edo asteazken izango dela uste dut, baina bestela zutanblai.comen ikusiko gara. Hiru txoko ditugu, baten lantzen da giza-gorputza bestean ekosistemak, eta beste batean dira esperimentuak esaten zaiona. 7 edo 8 gai daude diferenteak, talde txikitan egiten dute, 2 edo 3ko taldeetan, eta aukeratzen dute gai bat, soinu bat entzumena, edo nahasturak, edo fizikako gaiak dira. Jarriko du eskua nire sorbaldan, eta ni interakoan bera notatuko du vibrazioa. A, e, o... Atatzen duzu? Vibrazioa. Soinuaren tonua izan daiteke lodia edo mehea. Orain gorka erakutsiko dizuet. Behatu eta ondorioak idatzi behar dituzte. Behin gauzatu ondoren pasatzen dira alde teorikora. Liburuetan bilatu gaia eta hortikan bai ikasi eta pixka lotzen joan beraiek gauzatu dituzten esperimentu guztiek. Esperimentu honetan behar duguna da eskua eta estarria. Eskua jarri behar dugu horrela eta esan O eta U letrak. Eta notatuko dugu nola vibratzen da. O, U, O... Zetxokotan egon nahi zutezuek beti? Esperimentuak. Esperimentuak. Esperimentuak gustatzen zaizkit zeren divertigarriak dira. Ikusten duzunean zer gertatzen da eta hori memorizatzen duzu gehiago irakurtzen eta horrela. Eta interesgarriago iruditzen zait horregatik. Orain, puxika bat hartu eta hemendik mozten da. Orduan, kartoiozko kotoian jartzen da. Pizkatzaia da. Goiko aldean moztu behar da. Horrela jartzen, estiratzen da eta ateratzen da. Agian guainikan txikilegia dia ulertzeko. Nahikoa da kuriositate hori, ez, piztea. Eta onditzen direnean kontentu izango gogoratzen badute, han egiten genuen bezala, ez. Eta orain tabakalerara joango gara, soinuaren esposiziora ikustera. Agur! Zenbat aldiz entzun ote dugu? Hormek hitz egingo balute, bai hitz egiten dute, bai soinu egiten dute. Donostiako tabakaleran egiaztatu dugu hori, egiten den soinuaren arabera, espazio bat ezberdin sumatzen da. Bertan 12 artistaren lana aurkituko dugu, denak interaktiboak, eraikina bera eta bisitariak erakusketaren partaide izango dira. Zarata musika bihurtuko da, hutsik dauden espazioak soinuzko mundu bilakatuko dira eta arkitektura bera musika tresna izango da. Amaraberriko ikasleek soinuari buruz duten aurreko ezagutza guztia azalean biziko dute. Murgiltzailezte zuek ere soinuaren sekretuetan.